2016an, esperientzia berri bezain berritzailea egin genuen gure herrian. Aho bizi eta belarri prest bihurtu, eta gure hizkuntza ohiturei astindu polita eman genien. 2018an, Euskal Herri osoko 200 herri baino gehiagok izena eman dute, guztion artean hizkuntza ohiturei astindu berri bat emateko. Azaroaren 23tik abenduaren 3 izango da. 11 egun euskaraz. Gure herrian Euskaraldiak izan puntu du izena. Euskaraldia ez da euskararen alde gaudela esateko kanpaina bat. Euskaraldia da gure arteko harremanak gero eta gehiago euskaraz izateko ariketa kolektibo bat. Horregatik da beharrezkoa gutxienez euskaraz ulertzeko gaitasuna izatea. Euskaraz ulertzen badezu, puntu izan zintezke. Izan zintezke belarri prest, Edo izan zintezke aho bizi. zuk ere puntu izan nahi dezu.